Aspalditikan urteak dira auzoak, hamarkadak inkluso esan daiteke, auzoak nolabaiteko espazio soziokultural baten behar hori planteatuta zeukana. Behar hori modu ezberdinetara planteatu da, bai bizilagunen elkartetik aldetik, bai gazte asanbladaren aldetik, mila modutara, baina bai sentitzen genuna zen, nolabait bazeudela bi konstante definitzen zutela eskari hori. Eta zen, batetikan auzoarentzako espazio horren beharra, guztiok bat egingo genuke guztiontzako etxe baten beharra, eta bestetikan kudeak eta ereduari zegokionez argi eta garbi nabaritzen zen hamarkadetan beti bizilagunen protagonismo hori errebindikatu dela. Orduan nolabait asanblada sortu zenean orain dela 5-6 hilabete Bidebietan, bizilagunen asanbladan, hortikan segituan lehentasun bezala zehaztu zen espazio soziokulturalaren errebindikazio hori errealitatea bihurtzeko ezinbesteko zela tresna bat sortzea. Eta tresna hori da Auzonea batzordea. Auzonea batzordeak azkenean eginduna izan da horri bat, ibilbide horri bat adostu auzoko elkarte eta norbanako guztiekin, prozesu parte hartzaile oso zabal batean, eta nolabait eskuragarri bilakatzeko errebindikazio hori. Orduan, guzti honek labur biltzen du auzo akordioa deitu dugun tresna. Auzo akordioa 5 puntutako akordio bat da, zeina sinatu duten auzoko eragile guztiek. 30 eragile inguru sinatu dute, bai ikastetxe, ikastola eta hezkuntza arlokuak, bai kultur mailakoak, bai herri mugimenduari dagokionak, gazteak, denetarik. Orduan, auzo akordio horrek definitzen duna da, eskaria egiten dugun espazioa argi eta garbi zehazten du. Eta da, Bidebietako institutoaren eraikina, auzoan eskola horia deitzen den bezala, lehen haurtzaindegi erabilpena zeukana, eta gaur egun ustua dagona orain dela urtiak, hori nolabait izan dadila etorkizuneko auzoko gune soziokulturala.